Iepa, zer moduz, gu Amelita Xirrikitoen Jostune gara, eta gaurko hontan modu virtual batean elkartu gara ahoz ahoko lagunei, eta narrazioa, ipuinak maite duzuen eta kontatzen dituzuen pertsona guztiei ipuintxo hau eskaintzeko. Ipuin hau duela urte batzuk kontatu zidaten, eta kontatuko batzuet ze pastu zen egun hartan. Mendira nintzen, Baztango mendi batera lagun batzukin, hau zara hain zuzen ere, eta Baztanen ohikoa den bezala egun hartan kaixkora llegatzean, lambroak usten zen inguru guztien, eta oroitzen naiz dena gelditu ginela lambroa arei beire, kaixkotik kaixkora dena estaltzen zuena, eta egun hartan lambroa nahiko berezia zegoen ze bazituen halako zulo batzuk bezala, eta zulo horietatik eguzki izpiek sartzen ziren. Eta halako batean, emakume batek erran zuen, hara, berriz ere Amaiurko printzesa ibiliko da, bere amoranteai bisita egiten. Eta oroitzen naiz galdetu geniola, ta? Ze istorio du ba aizu hortik gordia? Oh, ez dakizue? Kontatuko batzut. Bazagon duela urte handiz, Amaiurren printzesa bat arrun jatorra eta ausarta omen zena. Eta 16 urte inguru edukiko zituen. Egun batez bere aita hurbildu zitzaionian eta erran zionean, Alaba, pentsatzen egon naiz eta dagoeneko 16 urte dituzu. Ezkontzeko garaia ere ailegatu zaizu eta inguruetako printzeak ekarriko dizkizut zuk ikusi eta bat aukeratzeko. Ez aita. Printze bat behar baldin badut, ni joango naiz haren bila. Eta solasian aritu omen ziren ratoxka eder batez. Ta ondotik zaldi hartu eta hantxe abiatu omen zen. Inguruko mendiek eta herriek zeharkatu omen zituen eta jende handi zautu zen bide hartan. Mota guztitakoa, forma guztitakoa, pentsamendu guztitakoak. Eta haiekin solasian gustora egoten zen, ratoxka batez. Eta ondotik bile segitzen zuen. Bile eta bile. Ta denbora handiz pastu zen bide hortan, eta pozik zagon egia erran printzesa handitzetan, eta sentitzen zuen mundu ez ontzen naizela, bakarrik, eta arras divertigarri egiten zitzaion. Baina bertze batzutan pentsatzen zuen, agian ez zuela sekula inor topatuko. Agian printze baten bila abiatu zela, baino agian denek ez zutela printzeik topatzen, eta batzuk bakarrik pasatu beharra zutela haien bizia. Ta behin, jendetik urrundu eta mendi punta batera igo omen zen. Halako batean, zaldi erotu, kaixkoan eseri eta haizeak kantu bet kantatzen ziola konturatu zen. Ta hure haitzen hasi zen. Barkatu. Nola duzu izena? Killari izena zuela kontatu zion neskatikoak. Eta kontatu zion, aspertu zela jendeak ez haitzeaz eta hortaz torria zela mendi punta hartara. Berak, gitarra eskuen hartute, ipuinak kontatzen zituela han eta hemen, eta lehen baietz, lehen denek iten ziotela kasu. Baina azken aldien, hainbertze gauz berria ailegatu zirela bere herrira inorek ez zizkiola ipuinak entzun nahi. Eta berak kontatzen zituen ipuinak, denendako haurren ipuinak zirela. Eta ez zirela hala. Berak, naturak, gizakiak laguntzen zituen garaiko istorioak kontatzen zituen. Eta dagoneko bizirik dagon inork ez dakizkien istoriak edo ikusi ez dituenak gutienez. Baina egiten ederrak direnak. Eta solas eta solas aritu omen ziren ordu luzez. Eta egunak, eta hilabeteak pastu omen ziren solasian eta solasian. Eta egun batez, hantxe beire zela, printzesa konturatu zen, berakin baietz. Berakin bai nahi zituela pastu ere bere bizitzako ordu guztiek eta berakin bizitza ze politago zela. Eta berakin bidaia konstante batean sentitzen zela. Eta eskutik hartu, zaldira igo, eta hantxe abiatu omen ziren Amaiurko gaztelura. Aita, harpatu dut. Denbora handitz behar izan dut. Ni harpatu dut norekin pastu nahi duten ere bizi, norekin ezkondu nahi duten. Hau da, Killari. Nola da posible? Nola nire alabak halakorik egitea? Printze baten bila joateko erran natzu! Printze bat! Oihu eta oihu. Bertzeik ez omen zuen Inaren aitak, ordu luzez. Ez zion alabai solastera utzi. Eta atxean, alaba eta Killari hartu, lotu, eta bakoitza, mendi punta batera egan omen zituen. Hantxe, etxola txiki txiki bat jarri omen zien bakotxai. Eta ondotik, harresi handi batez inguratu omen zituen bi mendi kaxkoak. Ikusten al ziren urrutira baino, ez ziren elkar haitzen, ezinezkoa zen. Eta ez hoi bakarrik. Ez zuten han deus. Ur ta janari pixkat kartzen zien aitek egunean zehar eta listo. Eta hasierako egunek arras gogorrak izan ziren. Eta biek negar, eta negar, eta negar bertzeik ez zuten iten. Baina egun batez, printzesa oroitu zen. Killari kontatzen zizkion istorio guzti horietaz. Nola naturak pertsonei laguntzen zieten momentu zailetan. Eta pentsatu zuen, eskatuz gero, bihotzakin eskatuz gero, berai ere lagunduko ziotela. Ta oihu egin zion haizeai. Eta itsasoai. Eta hodeiei. Eta euriai. Eta goiz batez, oinik ilargia bertan zagola, hodei guztiek elkartu, eta mendi kaxko batetik bertzera, bidai bat egin zioten. Eta printzesa, laisterka atera zen, laisterka eta laisterka egin zuen saltoka alde batetik bertzera, kaixkora ailegatu arte, Killarin kaixkora. Eta Killar ikusi, besarkatu, muxukatu, eta solasian aritu omen ziren. Eta eguzkiek, laino guztiek urtu aintzinetik, berriz ere laisterka, laisterka, laisterka joan omen zen bere kaixkora. Eta halaxe ibiltzen omen dira ordutik. Alde batetik bertzera. Egunean rato txar-txar batez elkarrekin solastuz. Eta hoi aski omen dute, zoriontsu izeteko. Beraz, egunen batez mendire gan, eta lainoen artean xulak usten batuzue, handik ibiliko ziren, gure printzesa eta Killari. Eta hala bazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atra dadila zuen herritako plazan. Muxu potolo bat, eta bertze bat arte.